Distopia ez da etorkizuneko infernua, ez bada orainaldiak sortzen duen ezinegona. Distopiek orainaldia deskribatzen dute, etorkizuna balitz bezala, jasangaitza egiten zaigulako, onartzea egunerokoa, biolentzia desberdinek eta zapalkuntza anitzek taxutzen dutela. Normaltasun demokratikoa da, langileak, bereziki emakumeak, gorputz arrazializatuak eta sexualizatuak, modu egituratuan esplotatzea, eta aldiz krisia deitzen diote irabaziak murrizteari edo mozkinak murrizteari. Normaltasun demokratikoa, esaten diogu, baliabideak eta osasun arloa privatizatzeari, emakumeak, migratzaileak eta ieslariak samaldaka erailtzeari, lan istripuei, baina Europarrak hiltzen hasten direnean, orduan apokalipsia dator. Orduan badirudi fase berri mundial batean sartzen gehala, ezta? Nork bere burua aski duelako mito androzentrikoan bizi gera Europarrak, ez bakarrik Europarrak, baina bai bereziki, eta mitoak lur jotzen duen bakoitzean, badirudi apokalipsia datorrela. Ez da mundua aldatu dena beraz, ez bada gure posizioa munduan. Gainontzekoentzat mundua bera dira gaurkoa eta atzokoa, eta mundu bera izango da biharkoa. Beraz atera dezagun burua magalpetik eta has gaitezen beste etika politiko bat gorpuzten,